Errezeta izango dira mejilloi o mozkuilu kroketak. Orduan, hasteko, hemen daukeu piper berdea, tomate eta tipula moztuta. Ez do behar izan oso ondo moztuta, ze gero triturauko deu, orduan zehatuta botako deu zartagin batera, olio pixkatekin, eta potxau beharko deu rato bat, 10 bat minutu hola. Bueno, azaldu behar da baita aurretio, baita egin nahi degula beti bexamel bat egiteko, kasu hontan Iztuetako esnea, bero eduki behar degula gerorako así que ja eduki daukeu kazola baten berotzen eta gutxi gora bera epela, 50 gradura hola. Eta egon behar gera 10 bat minutu hola mugitzen, zea ura pixka galdu arte, zaporea ja hasteko pixkat kontzentratzen. 5 minutu pasa eta gero gutxi gora bera, hemen dauzkegu muskuilu batzuk, muskuiluak irekitugu baporen, ardo txuri pixkatekin, gero garbitu dugu pixkat, eta orain moztuko ditugu eta botako ditugu refrito hontara. Hau azkenen da, errezetaren bixi hemen dago. Bueno, orain 10 minutu horiek pasata gero, bota dugu baso batera eta triturau behar dugu pixkat, gero hori bexamelen botatzeko. Orain ja egin behar dugu bexamela. Alde batetik daukegu, gu lortzen dugu zorionez batzutan Iztuetako gurina, pixkat zaila dala lortzea ze beti ez dauke eginda, emango dio bexamelari gauza berezi bat. Bota behar dugu kazola baten, ikusten duzuenez, hau da leheno potxaua egiteko erabili dugun kazola. Ze hor ikusten den gauza hori dana igoko da esnea botatzerakon gora eta emango digu zapore gehiago. Orain egin behar duguna da rus tradizional bat, rusa bakizue dela irina eta gurina. Orduan hau pixka urtu behar deu. Gero irina botako deu. Gutxi gora bera, kalkulatzen dira 21 gramo gurinana eta 100 gramo irinana gutxi gora bera. Litro bakoitzeko esnena. Eta gero esan bezala, hemen daukegu Iztuetako esnea, ja berotzen pixkanaka, ze rusa, daukeunen esnea botatzen badiogu hotz, gerauko zaizkigu grumoak. Orduan bero botatzen badiogu, ligerogo eratuko da eta zapore hobea edukiko du. Irina botatzen dugu, ikusiko dugu hasiko dala pixkat kolorea, tostau kolore hartzen. Hemen ja gustatzen zait erabiltzea varilla. Sua potente ikusten duzunez dago. Eta hau da rus bat, pixka gehiago sukaldauko deu. Gerotaran gehiago sukaldau, gero esneakin gutxiago erabili beharko dugu. Bale, zeitun botako dugu esnea. Ez da dana batera bota behar. Joan behar gea botatzen pixkanaka, eta testura hartu behar du. Hau egon da 15-20 bat minutu gero irabiatzen ikusten duzutenez bota diogu lehenoko nahasketa hori triturauta, eta behar du gutxienez 10-15 minutu egotea, ze bestela irin zaporea jarraituko du. Orduan orain osteko kroketain baino leheno oso garrantzitsua da ostea, eta orduan bol batea botako deu. Eta ostuko deu, eta garrantzitsua da jartzea filma goitik, ze bestela sikatuko zaigu goitio eta ez, eta kroketa ez da ondo gerauko. Neveratik hartuko deu gure masa, ja ostuta dagoela. Eta bo, niri gustatzen zait itea etxekok bezala. Ikusten duzuenez, testura ez da batere lodie, baina hori igual zailago ukiko zaigu egitea kroketa, baina zaporea hobea izango da, ze ez da irin gutxiago egin dagoen ezin da, edukiko du testura suabego bat. Eta bo, bakizunez, dana jingo duzue, irina, arrautza, pan raiaua, ikusten duzuen ez dana eskukin egin behar da, eta pan raiau dexente bota, hau pan raiau lodie da, eta hori testura edukiko du pixkat berezie, baina. Bueno, orain kroketak edukita, eta hau behar gera freidora o sartagina oso bero ukitzen, eta sumergitu behar da oliotan. Ze bestela alde batetik apurtuko zaigu, bestetik ez da ondo ingo, orduan pare bat minutu eta freidora topera ingo dugu.